egitarau trinkoa da edo, orduan esan, guazen pixka bat hori, hilabetez hilabete, jendeari hortan sartzeko pixkanaka, ekitaldi batzuk antolatu genitun. Eta, bueno, nik uste funtzionatu duela, pixka bat, festa ere urtean zehar, pixka bat zabaltzeko, ez? Eta, bueno, gero ja aurtengoari begira, gutxi gora bera izango da, beste urtetan izan dana, baina saiatu geha pixka bat, urtero gurekin egon diren musikari horiek gehiago izan daitezen. Eta, bueno, 10 erditan hasiko da musikarien dian horrekin eta pixka bat kalez kale ibiliko direla. Eta, bueno, koinziditzen dugu hemen ere, guri gustatzen zaigu konpartitzea festa ere, eta Baniesen elkarteak bolo jokoa antolatzen du, eta, bueno, behaiek ere girotuko dut herria, egongo direlako, Xenpelar plazan hor, Amaiketan. Eta ondoren, Aikorekin egingo dugu dantzaldi biltari bat, kalez kale, eta aurtengo berrikuntza da, bueno, Aikok opari bat, o Xabin Bikandik opari bat egin nahi zigun, enbeste urtez gurekin egon izanagatik eta abesti bat sortu du, Zumardian izenekoa. Gero beti bezala bazkaria, eta aurten txaranga bat izango dugu ere, Bizkor txaranga gazteak, herrikoak gazteak eta pixka bat gazte jende hori ere gure gana gerturatu nahian. Eta gero arratsaldian Patxita konpainiarekin dantzaldia izango dugu. Koinziditzen dunez gazte egunarekin, beraien egitarauan, indegu pixka bat, elkarlan bat eragileen artean, eta hori polita da, ez? Baniesen dela, oaingo zaudela, eta gauean ere animatzen da nentzako, eta oaindik indarra gelitzen zaiona nentzako, egongo dela dantzaldi bat. Justo koinziditu du aurten hori, gazte egunarekin batera izango dela eguna, eta hasieran beldur pixka sartu zitzaigun, bi egun garrantzitsu dira, plaza asko okupatzen dituztenak, eta hasieran ez dakit, beldur pixkatek genuen, ez ginen oztopatuko, baina erabaki genuen aukera bezala hartzea eta bereekin harremanetan jartzea, eta orduan beraiek gonbidatuak egongo dira gure ekintzetara, eta horren truke beraiekin batera aukera eduki dugu gaueko erromeria hori antolatzeko.